zaizu arroza? Primera. Goxoa zegoen. Benetan. Ez dakit goze askorekin etorri naiz. Ordua dala, edo benetan, pasada bat. Ikaragarria zegoela. Eta etxez-etxeko sukaldari zerbitzua ze iruditzen zaizu? Harrituta nago, egia esan, harrituta nago, ze nik ez dut jakin inoiz horrelako gauzak egiten direla, eta, niretzat gauza desberdina, benetan desberdina, eta gauza gustora egiteko gauza. Beraz, zuek inoiz ez dezu alakorik kontratatu oraindik. Zoritxarrez ez. Nik nahi dut egin, noizbenka libre ukitzeko. Ez ezagun bat etxean sartzearen horrek ez dizu erreparorik ematen, arazo bat izan leike edo? Ez, jakiten bada hori profesional bat balada eta hori. Tranquil. Nik uste dut gainera ez gara lotzatiak eta, gauza celebrea edo desberdina eta, nosbeinka egiteko. Aizue, Guillermoren eta Krisena bezalako familia batentzat oso zerbitzu egokila da, ez da? Haientzat gauza benetan ona. Edo kanguro bat kontratatzen dute, edo sukaldaria. Hori da. Baina hobeto sukaldaria. Aingeruk esan digu, zerbitzu honen kostua gutxi gora bera 39 euro diala pertsonako. Zer iruditzen zaizue prezioa? Nik uste dut, merke dala.